Bueno, ba, egunon, etorri zareten hoi. Gaurkoan, dakizuen moduan, ezoiko udalbatza izango dugu, non hirigintzari buruzko hiru gai jorratuko diren. Horietako bat, Santana eta Santiago auzunei buruzkoa izango da. Gai honekiko, abenduan udaletxe honek hartutako konpromisoak, jarrera aldaketa eta bizilagunen eskaria txertatzea besteak beste, konpromesu hoiek bete egin direla uste dugu Bildu udaltaldetik. Eta horregaitik gaur aurkeztuko den aldaketari baiezko bozka emango diogu. Gai honetan egon diren arazo ezberdinak kudeatzeko jarrera eta forma hau Bilbon eman diren beste gatazka batzuetan falta izan dela uste dugu. Hau da, parte hartzea, kontsentsua eta horregaitik auzune honetan Santiago eta Santanan egin den lana, kudeaketa estilo hau udaleko egunerokotasunera zabaldu behar dela uste dugu. Hau izan da, eta aste honetan Sarrikoko zentral termikoaren inguruan izan ditugun berrien inguruko balorazio labur bat egin nahiko genuke ere. Bildu udaltaldetik erabakia positiboa dela uste dugu, hau da, zentrala ez esartzeko erabakia positiboa dela uste dugu, baina pentsatzen duguna da, bai udalak, eta bai, kudeak eta batzordeak ez duela beste irtenbiderik izan gai honetan egin duen gestio txarraren ostean. Ta gestio txarrari buruz ari garenean bi elementu nabarmentu nahi genituzke. Lehendabizikoa, hasiera batetik guk salatu dugun gardentasun falta, eta bigarrenik egon ez den bizilagunen parte hartzea. Azken finean, bi elementu horiek behartu dute udaletzea, erabakia bere horretan mantentzea edo ustea. Hala ere, hartutako erabaki hau, gai hau zentral termikoarena, denboran lusatzeko estrategia bat ez izatea espero dugu. Eta horregaitik Bildu gai honekin adi egoten jarraituko du, eta gaia gertutik segituko dugu. Gure ustez, orain udalak egin beharrekoa aurretik aipatzen genituen alternatiba horietan lanketa bat egin eta bizilagunekin eztabaida hori konsentsuatzea da egin behar duena udaletzea. Eta batez ere, zentral termikoarekin gertatu dena ikusirik, ikasi dezatela Bilbon egongo diren beste hirigintza garapen batzuen baitan akats berdinak ez errepikatzeko. Beste aldetik, eta erabat gaiz aldatuz, Iñigo Cabacasen heriotzaren harira, aste honetan ere, hainbat erreakzio egon dira, guk bi nabarmendu nahiko genituzke. Lehendabizikoa, Bilboko alkatearena, guretzako erabat deitoragarria badena. Pentsatzen dugu, guk jarrera hau ulertzen ez dugun moduan, hiritargoak ez duela jarrera hau, alkatearen jarrera eta udaletzaren jarrera orokorrean ulertzen, eta horrela iruditzen zaigu islatu dela egun hauetan egondako mobilizazio edo hainbat adierazpenetan. Gure ustez, alkatea egoera eskatzen zuen mailatik urruti egonda. Eta uste dugu gainera bai bere adierazpenekin eta baita ere bere jarrerarekin agerian utzi duela udaletxe honetarako lehen eta bigarren mailako pertsonak badaudela. Tamalgarria da gainera ere gure ustez, Iñigoren heriotza gertatu eta bi astetara Bilboko udaletxeak oraindik modu ofizialean aitortu ez izana heriotza hau ertzaintzaren pilotakada baten ondorioz gertatu dela. Bilboko udaletxea da egun gertakari hori ofizialki aitortu edo azaldu ez duen bakarra. Eta baita ere kezka sortzen diguna da oraindik egun ez dugula ezagutzen nor izan den Iñigoren heriotza suertatu duen pertsona. Eta horrek impunitate gehiagoz jasten du gaia gure ustez. Esaten nuen moduan
bi erreakzio edo bi adierazpen ezberdin egon dira aste honetan, lehendabizikoa alkatearena eta kontrako alkatearen kontrako norabidean doa Iñigo Gogoan herri ekimena helarazi duen irakurketa eta eman duen iritzi publikoa. Guretzako Iñigo Gogoan herri ekimenaren mezua parametro egokietan kokatuta dago. Alde batetik, polizia ereduaren berregokipenaren beharrean eta gomazko piloten desagerpenaren inguruan. Bi mezu hauek eta Iñigoren memoria gogoratzeko mobilizazio bat deitu dute larun bat honetarako eta guk bai mobilizazio honetan zein etorkizunean egon daitezkeen edozein mobilizazioetan parte hartzeko deia luzatzen diogu hiritargoari.